Goazen plazara! Bi, hiru, goazen plazara! Bat, bi, hiru! Hezkuntza zela jolasegi, mundua ezagutzea, biolina jotzen bakieta, izkiak dantzan jartzea, koloretako pentsamendua, eskuekin margotzea, gure ipuina ondokoari, belarrira kontatzea. Gariona bat dugu eskutan, koloretako abea, plazara gatoz gure mezua, kaleetan zabaltzera. Ikasle eta irakasleo, herritarrokin batera, herritik eta herriarentzat gure lema horixe da. Thank you.